Don, kikilikon. Bazen behin, balea aspertua. Asper egina zegoenez, arrausika egiten zuen. Eta denetatik sartzen zuen ahoan. Upel bat, mai bat, kartoizko kaja bat. Beste behin, berri hori arraus egin zuen. Eta uarte batean zeuden 6 beltz txiki irentsi egin zituen. Beltz txiki haiek berehala hasi ziren jolasean, upelarekin, maiarekin eta kartoizko kajarekin. Eta baleak barre ugari egin zuen haiek jolasean ikustean. Ordu eskeroztik, baleak ahoa betirako zabal ikustea erabaki zuen. Horrela, beltz txiki haiek nahi zutenean sartu eta atera zitezen. Eta gure balea, etzen inoiz gehiago aspertu. Kaixo Kuadrilla, arratsaldeon eta ongi etorri. Ondo kikilikon dago, ondo dagizuen lez, eta pasaizua Debuluzonen gaurko honetan oriotarrak eta zubita usurbildarrak izango ditugu. Azken hauek, laugarren aldiz eta azken aldiz, esan dezagun, gaurko honetan geurean. Baina lehen da bizi txolartea dator, eta txolartean musika tresna izugarri ikusten dunik, zertarako txirri? Zertarako, beraiek esango digute zertarako diren. Horretarako etorri baizizkigu, Juan Mari Beltran, Aurkene Altzua eta Carlos Garaialde. Ez ikuste zertarako dira tresna guzti hauek? Musika jotzeko. Ara! Noski, baina zetan kerako musika? Bueno, euskal soinu tresna direnez, euskal musika jotzeko dira. Baina, Mari, men bibolina ikusten ari naiz, eta danborra, eta horiek ez dira euskal musika tresnak, ez? Baita. Beste tokietako tresna dira, baina Euskal Herriko tresnak ere, bai. Eta hemen askotan jo izan dira gainera. Noski, hemen gure musika eta gure dantzak eta kantuak laguntzeko erabili izan dire alako tresnak. Noski. Aizue, zuek, bueno, euskal musika jotzen duzu, euskal musika folkloriko, gainera herritarra, baina zergatik ez duzue, beste tankerako musikari jotzen? Roka dela edo jazz edo besterik. Bueno, azteko gustatzen zaigulako, hau jotzen badakigulako, bestea ez. Eta ondo pasatzen degulako. Hori esateran ni, Joan, ondo pasatzen duzu benetan? Nahiko arrazoi, hiru horiek. Zeinek pasatzen du ondoen? Panderu joleak edo biboli joleak edo? Bakoitzak bere dara. Gehienetan dantzariak, ez? Entzuten duenak, edo, bueno, parte hartzen duena bintzat, ez? Tira, iz gutxi musika dugunean, musika entzun beharra da izaten daunena. Beraz, ze joko diguzu lehen da bizi? Txirula. Txirula? Bai. Gitarra handi honek, bueno, hau ez da gitarra. Honek zizen du? Bueno, danburia edo txuntxuna. Eta zergatik bost soka izenik, zergatik jotzen da matiltxo? Zenbatu ondo. 6, barka, bat, 2, 4, 6. Seirekin zergatik jotzen da eta ez da eskuz edo jotzen? Bueno, gu horrela ezagutu dugu, ez? Gure xirulariek danbolinaren ordez edo hau jo izan dute, beti. Eta nik esango nuke, hori danbor bat dela, ez? Danbolin bat, baina kuriosoa, 6 sokakin, soka bakar batekin segurazki hotxa gutxi lortzen dutelako eta 6ekin gehiago, 6 aldiz. Eta hau danborrakin joko duzu noski? Ez. Bibolinakin? Bai, bibolinarekin. Eta ze jo behar duzue? Zuberoko dantza zer bat, antzina pika. Tira nahi duzuene.
benetan hots gozoa lortzen da biak lagunduz, Horrengoan zer... Ai, ama, zer da hau? Alboka. Alboka? Albokak badu bereiztasun bat. Arnasa hartuz batera jo behar dela, ez? Bai, hori da bat. Oda, arnasa etengabe jo behar dela, denbora guztien. Arnasa hartzen dan batera, hartzen dan bitartean, bota ere egin behar da, edo alderantziz. Botatzen dan bitartean hartu egiten dela, botatzen etengabe. Hori, hobeto ulertzeko, Galiziako gaita nola egiten da zaku batekin. Gu zakuri gabe, zakuaren lana gure gorputzarekin egiten dugu, tripa eta zea hauakin. Badakit, eta aldamenekoa tripan kalkatzen zituzte. Aldamenekoa nahiko lan dauka beste tripa hori jotzen. Beraz, horrengoan panderoakin jo behar duzue. Bai. Ze eskaini behar diguzu horrengoan? Fandango bat. Tira, fandangoa. Eta Juan-Mari Beltranek bere arrarotasun errekorra gainditzeko ze eskaini behar digu orain? Bueno, orain tresna txiki bat. Bai, ondo txikia gainera. Arron txikia. Hau zer da? Trompa. Trompa? Zer da eta hori trompa? Bueno, izena horrela jarri zioten, trompa. Nik entzun dut inoiz edo behin honek musukitarra izena duela. Bueno, ni irakurri izan dut. Baina entzunez, ni zenbait tokietan ezagutu dut tresna hau, jotzen, ojo izan dela, edo entzune izan dela, eta beti bai Bizkaian, Gipuzkoan edo Nafarroan izen hori ezagutu dut, eta entzun dut, trompa. Eta agian musukitarra deitzen diote, edo ditu izan diote, gitarra hotsa edo tankerakoa delako, edo? Baliteke zen, eta badu gitarraren alde batetik, gitarra soka ditu, eta honek soka moduan mingaina, burnizko mingaina hau, soka moduz, eta gero gitarraren kaja hori, gure ahoakin egiten dugu. Beti gitarra bat ahoan sartzen baino horrezagoa da. Zer jo berdi guzu durain, Juan Mari? Harinarin bat. Harina. Eta orain zer, Juan Mari? Bueno, orain dultzina. Amaitzeko, tamalez. Bai, gure saioa amaitzeko kalejira bat, martxa bat joko dugu. Horrekin pozi bukatuko dugu. Nahi duzen arte, eskerrik asko eta kalejira.
eskerrik asko, Juan Mari Ventral eta konpainia. Eta zuei, nik ere guantxe kantu bat entzungo nuke, eta honena, Dondon Kikilikoneko musika tresna zabaltzea izango dugu. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data, ez du koske egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Belarriak luze, isatsa ostakin, kalera irteteko beti presarekin. Belarriak luze, isatsa ostakin, kalera irteteko beti presarekin. Pintxo, pintxo, gure zakurra data, pintxo, pintxo, bere izena du. Hemendik laizterrera Debuluzonen izango gara, baina lehen da bizi gaurkoan zein izango diren partaide ikusi behar. Alexander hemen da, eta Zubita Usurbildarrak izango dira laugarren aldiz, geurekin gero. Eta horiotik, Iker, Santi eta Patxi torez ezkigu. Eta berein iratxoa Joseba, kaixo Joseba? Onbontzara? Bai. Bai, ze kantatxo ingo diguzu? Iletxereran, jokaia bare, nian, antzi txuri poli, baturare gainean. Erki. Isilik ezin dugu geratu. Eta Iker, denek galdetzen digu, baina ze sari eraman nahi duzu Dondon Kikilikonetik? Alde honena. Da zein da zuretzat alduzun honena? Zengo duzu zer ematez? Pianoa edo ondiegoa edo... ikusiko dugu, ezta? Suertatzen dena. Tira, orain salsa la pika txiritonen eskuetan. Motorra eraman beritek? Erki, ez du sari txarra, Aia, itxi zuen begiak eta sartu eskua. Ederki. Bueno, ikustagun orduan, Usurbil Zubieta pika taldea, eta Oriotarra berriz saltseroak izango zarete. Hori da hori. Eta guk ez dugu ezertxo ere hemen pintatzen. Laizter batetan, Debuluzon. Kontxo! Ai, balaxen politaren! Nork jarriko zuen? Eta errutuladore potxolo ere badago? Zer jarri nizake? Ondo pentsatu. Zein artista naizen! Prezioso geratu zait, prezioso! Zein gauza ederra!
Kontxo, zer da hau? Arte berriaren azalpen bat, ala? Azitxorakerian Nikolakorik egiten badakit. Ze gauza fina, ze fina. Hola, askozaz ere, politiagoa, osatuagoa, beteagoa dago. Zer aio da bitza hemen? Baina, ni jarritako pentsamendu filosofikoa ondatzen. Faores, ja? Si? Ri? Aha? Txa? Txu? Precioso! Merveilleux! Kontxo, orain nunbait arrasto lodiak jarri dira modan. Banik hori ere egiten bazekit. Ze arrasto politak. Potoloak. Ze gauza fina. Van Gogh eta Picasso biak elkarrekin, baino... Egia esan, zei bat ere gustatzen. Beste lientzo baten bilanoa. Lasai, txiriton! Lasai, tranquil! Begira zer ekarri diadan. Kontxo, nik ere ideia bera izan dut. Espesatu dut txiribitoni oso gogoko zaio pintatzea eta lientzo bat ekarri diat. Zer iruditzen, txiribiton? Burua garbi, jolasean hasi behar dugu eta salsa taldean oriotarrak Iker Brit, Santi Elola eta Patxi Oliden. Eta gertukoak pika taldean. Zubita Usurbildarrak, laugarren astez gurekin, Josu Udabe, Mertxe Loyola eta Ramon Udabe. Presto algo de, Patxi? Bai. Perretxikoak zure gaia, ezta? Bai. Eta lehenengo galdera, ze garaitan aurki dezakegu zisabeltza? Udazkenean. Udazkenean, zuzen. Ze koloretako esporak ditu ziza horiak? Zuriak. Zuriak, zuzen. Jangarria alda ziza nabarra? Ez. Ez da jangarria, Pozoidona. zuzen. Esnegorri edo niskaloa zein zuaitz ondotan jaiotzen da? Pinuditan. Pinuditan, ederki, zuzen. Ze koloretakoa da enbor zizen aragia? Enborzizan aragia. Zuria. Ez. Aragia, Aragia, bai. Zuri horiska. Horiska, edo marroiska ere zemaitetan. Zuzen. Non dago Euskal Herriko legebiltzarra? Gasteiz. Gasteizen, zuzen. Larumat goizetako meza nondik ematen du Euskal Telebistak? Gehienean Lazkautik. Gehienean, larumat goizetako meza nondik ematen du? Larun bat goizetakoa?
Ziria? Ziria, hoxe! Euskal Telebistan bada bertsolari batek aurkezten duen programa bat, zein? Euskitzek aurkezten du bai, baina nola izena du programa horrek? IEU izena du programak, lastima baina. Estatu Batuetan Euskal Artzaiari monumentoa eskainiko diote, nork egina da eskultura hori? Nestor Basterretxea, zuzen. Eta azken galdera, lehen uste dute pasa egin zaidala, eta Perretxikoi buruzko azken galdera. Ontxo hankagorria jangarri alda? Bai. Bai, zuzen. Eta honela, bederatzi bizarrik saltza taldeak lortu dituenak. Bederatzi saltzak eta ikusiko du pikak zenbat lortzen dituen. Ramonek aukera dutako gaia, Maurice Ravel. Eta ona, lehenengo galdera. Bolero famatuaren gaia edo tema non gertatzen da? Denbora guzien obran, 16 bider, Baina non gertatzen da gaia, tema? baleta bati buruz, Baina Espainiko taberna batetan. Esaiguzu Espainiar Rapsodiaren lau zatietako biren izena. Alegro eta eskertzo, Ez? Izena, barkatu, Alegro eta eskertzo izan litezke... Rapsodia espainola, Bai, erra. Preludio a la noche eta Malagueña izan litezke. Zer ziren ofizioz Rabelek bere lanetako batetan erabili zituen Daphnis eta Chloe personaiak? hartzainak, Artzainak, zuzen, zein instrumenturentzat dago idatzita zigein? Ziria? Ez. Ez da ziria. Bibolin eta pianoarentzat. Zergatik haserretu ziren Rabel eta Picasso? Ziria? Hori bai, hori ziria genuen. Zein gerratetan hartu zuen parte Rabelek? berdunen, 14 eta 18 tarteko gerratean, Bai jauna, edo lehen gerrate mundialean ere bertan ibili zen. Zein herritan ospatu dira maiatza dantzan izeneko dantza saio ezagunak? Zein herritan? Non ospatu da maiatza dantzan? Donostian. Donostian, zuzen. Esango aldiguzu Gorbatxov jaunaren izena. Mikhail Gorbatxov, Mikhail Gorbatxov, zuzen. Filemon, Euskal Telebistako Filemon, zer da? Zakurra, katua, txantxangorria, ala astotxoa? Astotxo. Txakur. Ez da, ez astoa, ez txakurra? Zan dizu. Filemon, ez da hartzatxoa, Filemon. Filemon. Ai, Katua. Lastima. Eta azken galdera, Katukale programak ze gai du? Katukale programak ze gai du? Musikalak, zuzen, noski. Eta honela, osoko ezpana izbintzat, 6 pusterri pikataldea lortutakoak. Eta orain gazteon txanda da, eta Santik zenbakia aukeratu dizkigu, beraz, 30 segundu begiratzeko, eta gero beste 30 egiteko. Denbora. Amar puxtarri, 3 ondo. Eta honela 19 puxtarri salsa taldea dauzkanak. Eta Mertxek orain artean nahiago izan ditu hitzak, eta gaur ere ez gutxiago izango. Eta hitzak asmatuko dizkigu. Denbora.
Ikustagun, Arbi zuzena da, Ardo zuzena da, Zail zuzena da, eta 10 puxtarri! 10 puxtarri gehiago, eta honela 16 pikataldeak dauzkanak. Eta orain bai, etxeko txikienen txanda da. Bagizue, orain kirolari batzu erakutsiko izkizugu, eta zuek zein herritakoa diren esan beharko diguzue. Lehen da bizizu, Iker. Aurrera. Baigorri? Baigorriko galdira kirolari horiek, bai, 10 puxtarri gehiago. Eta zu orain berriz, beste zenbait kirolari erakutsiko izkizugu, eta nongoak diren esan beharko diguzu. Venga, Josu, animo! Sopureta. Ez da sopureta, motel? Ez du balioa, demora pasada. Sopuertakoak, motel. Sopuertakoak ziren kirolari horiek. Lasai, orainik puxtare asko irazteko modua data. Dardaroskopio orain. Ea, Iker. Jondeala, 10 puxtarri. Beste 10. Gaur, hankatxarrez etorri da, Josu. Lasai, Josu, lasai. Salsa taldeak 39 puxterrikotea lortu du oraingoan, eta pikatarre berriz 16. Gauza sententziatu xamarra dago, baina beste 15 puxtarrien goraberarekin sarietan ere aldaketa handi xamarra izan liteke, eta Laister gure azkeneko froga. Txirri, Zer? keskatan geudek. Zer duzu, eba? Badakik uda betean garenez, bada txiribiton eta biok erosketa batzu egitea joan gaituk, eta orain ez gaituk atrebitzen Euskal Telebistako zuzendariari fatura pasatzen horren xurrak direnez. Egia esan nahiko zurrak dira, bai, baina ez dut uste zuek egindako gastuagatik larrituko direnik. Zer osi duzu, eba, Mirri? Txiribitonentzat flota.
Flota? Baina aurkitu alduzu bere neurrikorik. Bai, kamioi baten gurpila! Ez dago gaizki ez. Eta ikze, iretzaz erosi duzu. Niretzat, fantastikoa. Eguskiterako antiojoa. Irri, kendu itzak antiojoik bestela uda guztia zean pasako duk, ospitalean pasako duk hori sendatzeko. Aizet, zer? Bainuko jantziak erosi duzuela? Bai, jauna. Ai, eta nolakoak dira bainuko jantzi horiek? Oso modernoak. Modernoak? Eta farregarriak izan dira. Farregarriak oso otoria dituk. Bai? Eta kategoria hondikoak. Dendan esan zigutek, mundu guztia ondartzan begira geratuko zaigula estatxirita! Ai, ama! Ze izango dute hauek jende guztia begira gelditzeko. Ea, nolakoak dira, esplikatu duzu. Oso, nak esan diat, puska bakoitzak 10.000 peseta baliodik. 10.000 peseta puska... Ez da Bai. posible. Bakoitzak 10.000 esan niko du. Ez, puska bakoitzak 10.000 peseta. Baina pusketa bakarra izaten dute eta bainuko jantziek. Gureak bizustak. Bi? Bai, jauna, elektronikoa ditu gera. Aizu, ea nolakoak dira zuen traje bainu elektroniko hiek. Erakutsiko zizkio txiritorea. Erakutsi bai. Begira ze politia dian, begira. Baina... Ez zaizue ba jendea ondartzan begira gelituko. Eta traje baino askoz politagoak eta ondartzarako gauza aproposak geure sarien artean. Eta beste hainbat gauza ere. Gauzak gogor daude eta ea ze sari irabazten duzuen bai salsak ala pikak, gaur eta orain erabakiko dugu, baina ura alde batetik bestera paseaz. Hori izango da zuek egin beharreko froga. 1, 2 eta rau!
garbi da, froga hau salsa taldekoek irabazi dutela, oriotarrek irabazi dutela, eta puxtarrien goraberak jakin behar ditugu. Zuek irabazi duzue, beraz, datorren astean gurekin izango zarete, 54 puxtarrirekin. Eta Josu, torra noa. Atorra noa. Bueno, gaurkoan galdu duzue laugarren astez, baina puxtarri mordoskatxoa dauzkazu, ezta? Gaur 16 lortu dituzue, eta joan dareko 3 astetan lortutakoak 115, guztira 135. Apustua, auskalo? Ea bat txirrimitoia zer dioen. San Pedro bendito. Bueno. Emaio berriz? Suabe. Bueno, adiós. Adiós, bestaldea. Ez da, atrankatu da. Bueno, gauza bat egingo dugu, txirrimitoia funtzionatzen ez duenez, nik eta ni naizelako ontzat emango dut. Hemen pailazoak irten du. Eta ea zemateko apusten duzen. Bueno, zer guztari, tia! Eunda, 35 guztarri. Bueno, ikusiko du gero ze sari aukeratzen duzuen. Parisen, azer nolako kuadrilla juntatu direna. Txirri, Mirri, Txiribiton, eta Nikito eta Nipongo. Ara, karate txapelketa ospatzen ari da. Mirri eta Txiribiton Euskadiko selekziokoak ditugu, eta Nikito berriz Japoikoa. Euskadikoek japoidarrei aurre hartu die eta frantziarrekin burukatuko dute finalean, baina bitartean Nipongok tortolika lapurtzeko erabil daitezken martingala guztiak darabiltzki. Irabazlea, Euskadiko ordezkaria! Beraz, munduko txapela nor jasoko duen jakiteko, Frantzia eta Euskadi arteko taldeen borroka itxaron beharko jogu. Lehenengoz, borroka. Eta bigarrengoz, adreilu hausketa. Orain hauek borroka egin behar dute berriz. Eta Nipongo maltzur horrek jendarmea engainatzen baldin badu, tortolika bere ganatuko dute. Zeuzer asmatu beharra daukat, azkarra. Baina zeuzer asmatu beharra daukat. Nikito iristen den bitartean. Jendalme babu holi engainatuko dut. Olain flankotxo bat kastatu eta bial. Oso abelatxa izango naiz. Urrengoa? Ni. Kaixo. Nola duzu izena? Nik. Bai, zuk? Nik. Zuk, bai. Nikolas! Nikolas! Oi, oso mutil handia zara. Handia ni. Bai zela ni handia. Ni oso mutil txikia nahi. Badakit, oso mutil txikia zarela, bai. Baina, zure aitatxok eman dizu niretzako frankotxoren bat, ez da? Frankotxoren bat, Bai. Begira. Toli frankotxoa. Hau azento xelebrea duena ume honek. Baina tira, besteek bezala ordaintzen badute? Olain ez dit inol toltolika lapultuko. Maltxan jaliko dut. Ea, hemen. Bat. Bi. Lotxagabe! Hala da! Baina hori alda zure gurasoek erakutsi dizuten ahetxio! Baina nola txikia! Nire iloba Frantzua zure aurretik zegoen eta txandan pasta egin diozu! Igo, Frantzua, eta zu! Zertarako zaudezu, Diruak horretzeko! Baina ordena zaintzeko! Oraintxe konturatu nahi! Oraintxe konturtetzatu zola! Tira, Frantzua, behin Parisera etorriko! Iloba maitea ikustera eta hori ikusi behar! Tira, Frantzua, segi! Esan dut banik,
Oso ume arraroa zela. Ez, eta badetu. Palitu? Palitu? Badetu. Nik ez dut ulertzen. Txirri, irabazi egin diat! Irabazi! Oso postutzen naiz, zorionak, baina arazoak ditugu nirrita Txiribiton. Txiribitonek arrazoia zuen. Nikito eta Nipongok tortolika lapurtu nahi zigute. Ez! Bai! Ai, eta olain zel egiten du nik. Eta Nipongok ez du deitzen, Mademoiselle, pardon, je voudrais parler avec l'arbitre. Niri euskera hitz egin diezadakezu. Ulertzen dut. Postu zenez. Begira, nire lagun txiki honek eta nik... Bai. Orain... Txirri, nienak bat ere txigia, Nere daderako oso ondo neok, Begira, eta nolako kategorizko gierrak, Bai, arrazutu, ondo da. Begira, nire laguna honek eta nik orain hemendik alde... Mesedez! Esan dizut lehen ere ulertzen dudala. Ez didazu horrela hitz egin beharrik normal hitz egin. Mila esker, ondo da. Aizu, arbitro jauna, Euskadiko manajerrak dio ea potoloak bakarrik borroka egin dezaken. Aizu, baina neronek ere esan ezaken hori? Aizu, baina ni naiz bitartekoa itzultzailea. Ia, zer dio? Zer diozu? Tira, araguari kaso inezkero, ez? Baina kaso egiten ez badiogu, bai. Aha. Beraz, bai. Lasai, udara ulertu diot, eskerrik asko. Zertarako galdetzen didazu? Txiribiton bakarrik diatuko aiz. Guazen hemendik bestela txorabiatuta bukatuko dut eta, guazen. Ezegia nire gabe moldatuko naixen botolontzi, Agur Txiribiton, gero arte. Ja! Denbola pasatzen ari da, eta olaindik ez dut toltolika lapultzea lortu. Eta Nikito lehen alastolik ez? Nun saltu ote da babu oli. Nik bakalik ezin dut jendalme oli engainatu. Eta gainela zea laio. Nagusi batek bele moloiak behal ditu. Eta Nikito nile moloia da, nilea bakalik. Belilo deituko diot. Gauzako keltzen ali dila eta telefonoa jokali da. Hemendik lehen alde egitea izango da honena. Itxalon, Nipongo telefonoz deituko zuela esan du. Nipongo? Nikito, zuzala? Bai, ni naiz. Eta zel egiten duzu hol? Zel, zulekin telefonoz hitz egin? Ai ez, joia! Oli badakit. Esan nahi dut zelgatik zauden olaindik hol. Olain ele okel egin dut? Esan dizut pa, bele ala txampes elizetala etoltzeko. Eta nola joango naiz? Taxiz bat altzazu. Baina, Nipongo, nik ez dauka dirulik. Beldin zait nola etoli, baina etoli. Azkari bili behar diagu, Txirri. Nipongo maltzur horrek asmatuko di bestela gaiztakeriaren bat tortolika bere ganatzeko. Begira, taxi bat hartze izango da honena. Hoize, neronek hortzein goxi bat. Frantzez ez deitzen ez baldin baituk, ez diatek asorik ere egiten. Taxis! Baina Mirri, ez duk ikusten hori okupaturi dagoela? Igual duk? Izango bat, arazo esturgente bat dugula. Urgentea izango da. Hori zezan nahi nian, baina hasianako neskero, frantzesa eta euskara nahazten. Taxis! Gelo alte, agul. Esan diaten, Txirri, Japoniar hauek leku guztietan zeudek. Baina denak ez dituk Nikito eta Nipongo bezen gaiztuak izango, Noski, ona bereta zizian etorten utzi digun hori oso jatorra hauen. Egia esan ez zipitzik ere esan, baina favore polite egin ziguk. Hau Eifeldorrea duk? Eta guk Txampelizetara joan behar ginean? Zer esan dio ekitaxistari?
Nik txampiñoien Elixara ekartzeko xantzi bat. Txampiñoien Elizara, Merri, ez alion Eiffel dorrera esango. Nik etzi bat etxaferu dorrera etortzeko esan. Etxaferu dorrera, baina Mirri, eta ire frantseskakan nahastu horrekin, inork ez dik tutik eulertzen. Ara, taxi bat hartu behar diegu berela, baina oraingoan nik hitz egingo diak taxistarekin. Begira, honek ekarri gaituena oraindik orzeok, deituko aldiot. Bazijoak. Aizak, ekarri gaitun japoidarren aurpegi hori ezaguna egiten zaida. Nikito, duk! Nikito! Ziur gure tortolika lapurtzera dijoala. Taxi! Taxi! Nipongo! Non alaio saltu zala, Nikito. Txili eta mili nile tasixean ekali ditut. Zel? Zel? Zule tasixean? Baina zergatik. Dilulik ez neukanez, belaien pagatzizaten? Ares! Txunga! Eta zeltan gastatzen duzu, nik ematen dizuan dilua. Zuk ez didazu dilulik ematen, Nipongo. Kontxo, egia dau. Tira, eta nundila olain txili eta mili. Ez dakit, Eiffeldolean jetxidila. Osondo, olduan ez dakite ezel. Entzun ondo nile plana. Nipongo gauza bat, asko gustatzen zaizule modelitoa. Nik ele nahi dut olelako bat. Ares! Konga! Bapu alaio, hau ez da modelito bat, hau mozolo bat da, bestelik ez. Olduan elegaratuko didezu? Bai, eta orain entzun ondo nile plana. Hau mauka hau. Honekin, nire herrira bueltatuko naiz. Eta agian, pelukatxo bat erosiko dut. Zellozo. Bonjour, jendalme jauna. Balduzu minututxu bat. Beste japoniarra. Eta hauek ere plomoaren egiten? Bueno, zer behar duzue? Ez alduzu uste, zule buruak itxula belia behar duela. Nire buruak? Zer du nere buruak? Hile gehiago lekin, askoz dotoleago, ongo zinateke. Zuk nahi zerbait saldu nahi didazu, ez da? Pozimaren bat, hile azteko pozimaren bat? Edo peluka bat? Nik ez dut pelukarik behar! Begira, zein buru dotorea daukan. Nikito, baina... Zer gertatzen da? Nikito, zakzaka, Nikito! Zerra ari zera? Ez duzu ezeltalako balio, kontxo, eak hiltzan ondagoen. Nipongo! Txili eta mili! Nikito, zatoz ona! Nikito! Txiadi bere la hortikan ire zurrakin jaboi egiten ez duk. Jetxi! Ez! Hoizteko sandiak? Ez, behal baldin bada boloka egingo dut. Boloka bai. Azagrie, azie. Boloka nahi duzu? Bapo Mirri, orain jendarmea esnatu behar dugu, Nikito eta Nipongo zein du ditzan. Utzi nire esku magikoari! Eta gero txiribitonen bila joan behar dugu tortolikak. Esnatu mexelan egiteko garaia da eta... Horaxe. Txirri! Zer? Nipongo alde gindik! Tira, ez dik importa. Garantzetsuna da, ez digutela tortolikak endu. Tira, eta orain guazen txiribitonen bila. Eskerrak egitzak hemen utzi dituela. Eta azkenengoz, adrilu puskatze froga Euskadiko ordezkariarentzat. Itxaro, adrilu gaizki dago. Baina zer egin duzu? Baina, burutik jota zaudeala? Baina jendarmean! Ai, Nikito, olain elezule luz galdu dugu toltolika. Balkatu, ez dut belilo egingo. Ez dut belilo egingo. Babu alaioli. Eskelak nik beste ideia zolagali bat izan dudan. Bai! Bai. Txilibiton baituko dugu
Eta gelo toltolika eskatuko diegu eleskate gisa. Primerako ideia, nipongo! Guazen potolaren bila! Itxoi, Nikito, baldakizu non dagoen. Ez. Baina olaintxe jakingo dugu. Alatxaldeon, begila, gure lagun baten bila aligala. Euskadiko taldezko oldezkalia, potoloa, balakizuen non dagoen? Horren lagunak zaretela? Bai? Ez dakigu. Ez, Nikito. Zuek lagunduko diguzue, potolo basatio dira rapatzen. Bai. Kartzelan elkartuko zarete zuen lagun lodi horekin. Kartzelan? Bai, kartzelan. Zergatik, zer egin duzu olain, Nikito? Eta nola geratu zen arbitroa? Uste dut, bai zuentzat eta bai beste batzurentzat bukatu direla karateren kontuak. Ez? Agia! Toltolikalik ez? Aste betea kalabozoan, dena zule heluagatik, Nikito, zule heluagatik. Eta gainela, Tokio laino, estopean. Baina nipongo zu badakizunik ez. Beste eskonga batez, nizelet. Alazoia duk, Nikito. Ez dizut beste eskongalik emango. Ez. Estunda bat emango dizut. Eta zer da estunda? Aie, estunda! Ja, desente aspertzen hasia naiz, Nikitutan Ipongok ez dute inoiz fetxoria bat ondo egiten. De Montre, behar ba egun ematean egin zezaketen zerbait jogueto xiago, ez da? Zueko oso ondo, lau astetan, eta ze sari dara matzazu, Josu? Nifekate eta bizikleta. Eta bizikleta. Josu, lau astetan froga gogor xamarrak izan dituzu, ur makina, paretoen papelatzea, kandadoak askatzea, pusterreak zematzea, zein izan da zailena? Pareten papelatzea. Bai, seguru. Edo ur makina. Bai, ez da. Ederki ba. Bueno, orain etxetik ikusten gaituztenekin jarri behar dugu harremanetan, eta harremanetan gainera joan zen astean egiten genizuen galderarekin. Txirrimirri eta Txibiton zertan zebiltzan Parisen? Erantzuna... Txirrimirri eta Txibiton Parisen zebiltzan jakina karateka txapelketa horretara joan zirelako. Eta orain egin behar duguna zuzketa. Ea, Josu, 3 postale edo eskutitz. 3 hauetatik zein lehenengoa? Hau lehenengoa. Bueno, Hondarribiko Begoña Zubilagarentzat irrati kaseta. Eta Eusko Jaurlaritzaren liburuak Amaia Mujika Zarauztarra eta Azpeitiko Mikel Zubimendirentzat. Aste honetako galdera, Txolartean Juan Mari Beltran izan da gurekin, eta Juan Mari Beltranek instrumento bat baino gehiago, jo ditu musika tresna bat baino gehiago, baina bat zen oso txikia, eta ahoa erabiltzen zuen berak, resonantzia kaxea modura, instrumento txiki bat. Ze izen zuen instrumento horrek? Ze izen du musika tresna txiki horrek? Erantzunak, don kikilikon, 625, posta gutxatila Donostiara. Lehen bailen, mesedez, beti bezala. Eta gaurkoz launok besterik ez. Aldegin aurretik gauzetxoa gogorarazi. Datorren astean, ez dakit zemateko aldiz, baina azkeneko don kikilikon izango da. Beraz, datorren astean espero zaituztegu. Ahi, ondo izan!